Ni Uxue naiz. Ni Gorka naiz. Eta gatoz topagunetikan. Antolatzen ditu jaiak, parte-hartzaileak, feministak, euskararekin bat datozen ekintzak eta ekitaldi ezberdinak antolatzen ditu herriak parte hartuetan. Euskaraldia guretzako da arnasgune bat euskaraz aritzeko. Topagunaren baliotako bat hasieratik izan da euskaraz aritu eta euskara bultzatzea. Eta egun horietan jarri ezakegu praktikan benetan zer den euskaraz bizitzea gure egunerokotasunean berez egiten edo berez guztiz egiten ez dugun bezala. Topaguneak herriko jaitan jartzen duen txosnetan jartzen ditugu baliabide batzuk euskaraz gehiegi moldatzen ezen jendeak ere eduki aukera eskatzeko euskaraz eta gure erronketako bat euskaraldi honekin da pixkat hori herrira zabaltzea eta jendeak bai denda eta bai tabernetan herrian eukitza baliabide horiek ere naiz eta ez ondo moldatu euskaraz edo. Topagune bezala bilerak euskaraz egite ditugu eta gure artean saiatzen gara euskaraz mintzatzen. Eta orduan egin behar duguna da hemendik ateratzakoan gure kuadriakin, familiakin urtean zehar edozein ekitaldi egiterakoan euskara erabiltzea eta hemendik ateratzakoan euskaraz hitz egitea.